Guri proposauzikoenin lehiaketa hontan parte hartzie, bi aldiz pentsau gabe parte hartzi pentsa genuen, eta zeitun talde bat osa genuen, da hasieran gogo askokin hasi ginen, baina nire ustez, da gure ustez zaiena izen zen, kultura ondarea bezalako gai handi da zabal hortan, nundi jo nahi genuen asmatzie da, azkenin Euskal Kisei buruz hitzeiki pentsa genuen. Hori da, azkenin, hasi ginen zerri buruzen leiken pentsatzen. Eta, Euskal Kisen gaxak hortatzikun, bat-emate botazulako, duel, guk kanpoa eta jute ganino, beste herri batzuta betire raru itxezako bela, ez? Guk diferente itzetio gula bezala, askoti arrezo, eta beti izate joela, ezer raru itzetio ustez dakize. Eta orduan horrekin akordazikun, Euskal Kisenare gai politu bat izen lehikela azkenin, euskeri ala berez, euskalki, horren barrun izkerat desberdina euskuen hizkuntza pakarrenetakoa. Eta orduan nahi ginen zen bideo honen bidez, guk bizion realidadie eta euskeri dauken kultura ondare hori pixket lotzi. Hasieran gauzkenun ideia danak hartu, danak testu baten lotu ginu zen, da gero hauekin bideoa saltoeteko. Ta testu hori oinarritzat hartute, gure herriko eta inguruko lekutako iruditzek eta bideoek hartu genituen, danak gero bideo hortan txertatzeko. Bideo grabatzen eginen bikertin kontura hogea, bai euskeri eta bai askotiarra askoitzei joan arren, ez dakigula atzetize historitxo da zenbat esforzo euki joen gure anaino aiatzeko. Eta bideo honen helburu da, gu kontura hogean bezala bestike konturatzien benetan daukun altxorraz eta hori bestie. Behin lan hau bukaute pentsatze dugu asko merezitzen dugula. Da naiz da denbora asko eta lan asko egin honekin, azkenin talde lana sustatzeko oso baliagarri izan. Eta hortaz gain, euskal kulturi buruz gauza asko ikasteko aukera emateko. Eta osotasunen oso aberasgarri izan dela ikutzizako. Gaina, aberasgarri izatiz gain, oso ondo pasa dugu. Orduan, espero dugu guk ikisi bezala zuek honekin ikustu.